Bueno, nolabait alako zorbio batean bizi izan gara azkeneko laburtoretan. 2012 erratik hasita gaur daño, ba, izugarrizko mugimendua izan da. Kanpotik ikusita ulertezina gertatzen da batzutan, gertatu da eta da alako herri mugitzen zen ikaragarri bat. Eta gaur da eguna, non Espainiako gobernuak jarritako zera eragozpen eta traba guztien gainetik, ba, ailegatu da momentua, non referendum bat nola ezitekeen egin, hauteskunde batzutan erabaki behar dugun, zenbat geran independentziaren aldekoak eta kontra dudanak. Horregatik oso egun garantzitsua da. Gaurko emaitzak ezagutu eta gero, bi gauza daude argi eta garbi etorkizunari begira garrantzi handia izango dutena. Batetik, hauteskunde hauetan, independentziaren aldekoak presentatu dira Puig de Ruta edo zera programa zehatz batekin, da urte terdian garatzeko estatu propioa izateko zera pausoa, ez da? Hori batetik. Ikusi beharko da, hori garatzeko, zera Espainiaren aldetik izango diren bueno, erantzunak eta trabak eta bat, hori batetik. Eta bestetik, orain arte izegin da asko eta asko, independentzia posible, balizko independentziaren baten aurrean, zen olako katastrofeak eta gertaritezken, Europak ezetza emango duten iuken, eta bat. Orain, emaitzak egin eta gero nik uste du politikoki, den denek erantzunak dute, baita Europako